Sail ofizialeko, arratsaldeon, sail ofizialeko Club Sandwich filma ikusi berri dugu eta orain egingo dugu bere prentsaurrekoa. Buenas tardes. Vamos a hacer la rueda de prensa. Arratsaldeon, Club Sandwich filmari dagokion prentsaurrekoarekin diogu. Gurekin daukagu zuzendaria Fernando Enke, aktore María René Prudencio, Lucio Jiménez Cacho, Dana Gainao Romero, produzitzaileak Cristian Valdeliev eta Jaime de Ramos, zuzendari artistiko Eugenio Caballero eta editorea Mariana Rodríguez. Eta zuren galderei erantzuteko irrikitan daudenez, euna lehenbizikoa hemen. Kasu egunon, arratsaldeon, galdetu nahi nuke denboren inguruan, eszenen denboren inguruan. Filmaketan, zer esaten zen nien, hartu zuen denbora edo dena oso ensaiatua eta planifikatua zegoen? Ez, denbora ematen zigun. Eta seguru sentitzen ginenean, eta beti zegoen halako laguntza, denbora ematen zigun bai. Improvisazio kalkulatu baten antzekoa zen, dena milimetrikoki planginduta zegoen, baina askatasuna zegoen, baina Fernando zuzendari gisa oso argi dauka egiten den keinu bakoitza. Aktoreekiko lana, haiekin lan eginez burutu zen. Casting zuzendariak gure filmetan erotu egiten dira, etxitu egiten dira. Esate dute, ez dakite zer nahi duten, eta bai, batzutan gerta daiteke, ez dakigula zer nahi dugun. Nahi dugula castingean aurkitu alako esentzia, bat personaiaren esentzia aktoreengan, edo ez aktoreengan, eta hori lortu genuen, María René, Lucio eta Danaerekin. Casting baten gauza politena niretzat da harritua gertatzea, ez aldez aurretiko ideia batekin joatea nola izan behar duen, nola uste duzun, personaiak izan behar duela, eta kasu honetan oso harritu ninduten, eta María René eta Lucioren arteko harremana izan zen ikusgarria. Denok elkartu genitun, eta zoragarria izan zen benetan. Eta gauza bera Danaerekin, haren nortasuna, freskotasuna, denok gatibatu gintuen. Eta improvisatu egin genuen, bai, zerbait improvisatu genuen, gutxi baino bai. Gogoko dugu dana seta estena dena oso kontrolpean eukitzea, badakigu nolantz doan, baina ez dute hainbeste lotu behar testuari, testuak idoiak esaten dutenari, nahiago dut bere gainan, beren testua izatea, haiek irakurri egiten dute, eta gero hortik aurrera ja ez dute gidoi irakurtzen. Ez dena baino lehenago irakurtzen dute, baina beren hitzez esaten dute haiek, sentitzen duten bezala. Preguntas, por favor. Galderak mesedez? Sí, aquí, por favor. Hola. Yo quería saber Kaixo, cómo habéis hecho los protagonistas. jakin nahi nuen protagonistek nola egin duzuen zuek, benetan ama semea ematen duzue, ze hori ez da erraza lortzea, zer egin duzue gauza berezirik, gehiago lotzeko edo? Filma hondartzan filmatu zen, 2 hilabete eman genuen 38 gradutan, itsasondoan. Orduan, nik uste eta pozik geundela lagun artearekin, eta intimitatea hortik sortu zela, Fernando lagundu zigun, gidatzen ikastera, konzertu batera, eta orduan izan zen alako eraikuntza batere errazionala ezena, elkarbizitzarena. Eta Lucio zoragarria da, orduan oso erraza da, maiteatzea. Bea ere, bea. Ez gidatzen irakatsi zidala, oso divertigarria izan zen. Eta ez zen harreman behartua. Kontzertu batean egon ginen, eta nola bizi ginen, non grabatzen genuen. Denok pixkana egiten genuen. Bai.
Niri film honetan gustatzen zait, nola sortu zen amaren eta semearen arteko harreman hori. Uste dut eskuzabaltasun handia egon zela Mariarreneren aldetik, eta inteligentzia asko amaren klitxean ez sartzeko, benetako lagunak egin ziren, lagun minak, baina gauza berezkoa izan zen erabat, bietako inorezen bere burua behartua ikusten, eta trampa txiki batzuk egin genituen, adibidez, haiek iritsi ziren lehenago, filmatu genituen haien estena batzuk, eta gero Danae iritsi zen. Eta nahi genuen horrela izatea, ez... sarrera, iaia errealitatean gertatu zen bezala. Eta asko jolastu ginen, filma zen jolastea. Luziori proposatu genionean filma egitea. Ez zen interesatuta, jo nintzen berarekin hitz egitera. Eta esan nion, bueno, zu baino divertitzera zatuz film honetara, lasai gizona, guk eramango dugu filma, guk zer gaizkatatzen bada, lasai. Zu jolastea etorri zara. Eta horrela hartu zuen berak, eta uste dut asko divertitu zela. Kaixo, galdetu nahi nizuen, esan duzun berri hori txisteen kontuan, ikuste dut azkeneko partean umorea oso presente dagoela. Eta gero, galdetu nahi nio Mariarreneri, oso gaztea zara, seguro asko ez duzu sentitu filmean ikusten den hori guztia, baina nola sentitu zara zu? Nola antzeztu duzu emakume hori, bere sudurren aurrean nola pasatzen den bere semea aur bat izatetik gizon bat izatera? No soy tan joven. Bueno, ez naiz hain gaztea. Crema es muy buena. Oso krema ona daukat. No tendría la edad para tener... Ez nuke adina izango. Bueno, bai. Izango nuke adina. Yo tengo una hija de 8. 8 urteko alaba bat daukat. Está entrando en una pubertad aceleradísima. Entonces... Erabetasun azeleratu batean sartzen ari da, eta aurrekin zerbait irabazita zerbait galdu egiten duzu egunutik egunera. Hain bizkor azten dira non etengabe ari zara agur esaten. Orduan, sensazio ezaguna da, sentipen ezaguna da. Beti ari zara ikusten, joan egingo direla, orduan badago alako maitemin bat, eta horrek asko lagundu zidan nire personaia eraikitzeko orduan. Eta Luzioren adinean ere, nik ikusi nuen urtebetean, oan ja gizontxe bat eginda dago, baina ikustea nola garatzen zen, bakarrik, taldearekin soziablea izatea, izan zen aur bat aldatzen ikustea, eta beste zerbait bihurtzen. Dana oso organiko sentitu nun, ez nuen ahalegin handirik egin behar izan. Eszeneratzeko. Bai, haze egin zinen. Bai, baina, ez. Bueno, filmetik itzuli nintzenean, nire amak aireportuan hartu ninduen. Eta eskolako lagunek ere esan zuten, bai oso aldatu nintzela 2 hilabetean, eta ez dakit, zu jakingo zu. Ez da izen? Bai, humoreaz, bai, azkeneko partearen humoreaz. Hori gertatzen zen besterik gabe, gidoian, ez da hain txispagarriak, haiek eman diote humor zentzu hori, sotila, oso gustatzen zait, haiek bizitza ematea humor zentzu horri, baina oso erraxa da, baina oso sotila, ez duzu bilatzen, txiste erraza edo, ez gauza sotila da, eta hori landuz joaten gara, eszenan. Eszenaren tensioarekin du zer ikusia, gertatzen den egoerak, batean, hausten denean hori, ordun ateatzen da, parrea. Asmo hori dago film osoan. Tensio sexuala etengabe dago presente filmean, eta pixka bat lehertuz doanean, pixka bat, parre egura ematen dizu. Baina dana eutsi xamarra dago. Ni Mexikotik nator, zorionak. Nik filma ikuste dut oso lotuta.
temporada de patos en el bajo, eta kezka bera du pubertoarekiko kezka hori, erabetasunarako pasatze hori, eta ni jakin nahi nuke zergatik kezkaten zaituen horren beste historia horiek kontatzeko. Tira hori hasi izan erabe baten esnatze sexualarekin, eta gidoia idatzi ala, deskubritzen joan nintzen, pertsonaia ez interesgarriena, baina bai nagusia, beak baitauka gatazkantiena amarena dela. Eta jarraitu nion amaren personaiari, haren ahotsa aitu, eta ez zen hain erabe filma, gehiago zentratzen da amarengan. Eta ama ikusten dut, erabe baten modura, hor heltzen historia bat ere bada, baina orain 35 urteko batekin, 30 urteko batekin. Eta niri asko gustatzen zait, pertsonaia helduekin lan egitea, temporada de Tajos eta Lake Tahoen, ia ez da heldurik agertzen, uniberso Charlie Brown antzeko uniberso bat da, eta ez dute elkar ikusten, Paula Markovich, arekin lan egin nuen, Lake Tahoen esan zidan. Zu zerbait duzu helduekin? Ikusten dituzu, ez dakit, estereotipoa, helduaren aita hemen estereotipoarekin. Eta kontuatu nintzen arte nire lagunak seme-alabekin ere, haiek ere pertsonaiak zirela. Peter Pan konplexu gogor xamarra neukan, eta orain ja egiten dut, jotzen dut gehiago, eta ulertzen dut gehiago besteak, neure burua, ni ere historia horren parte bat naiz, nik ere seme-alabak ditut, eta kezka eta beldur hori bera orain amarekin dago, baina nik uste denok daukagula beldur hori. Maria Renek esaten duen bezala, galduz joateo eta apur bat haien zertxo bait galtzen duzu. Arratsaldeon. Kolombiatik nator. Mexikako zinemaren zalea naiz, eta Juan Rulfo geroztik, iruditzen zait ez dela bakarrik mexikarra, baizik eta latinoamerikarra, eta gazteak esaten du, ez dago aitarik, eta gero neskak esaten du, eta eskumuturrekoa da. Nola hausnartzen zuten aitaren asentzia, zu guionista eta gidoilaria eta zuzendaria zara? Nire interesatzen zitzaidan oso amaren personaia, aitarik ez egotea, ama buru belarri semeari dedikatua izatea eta unibersoa sortzera, eta aita eta ama bezala, baina gainera lagun minak aldi berean. Ez oso garrantzitsua zen, ez nion esan nahi gehiagorik eman. Eta aitarena, bueno, Mexikan esaten duzu padre dagoela zerbait, Eta toda madre ere esaten da. Ongi dagoela dirazeko, polita dela dirazeko. Kaixo, ni ere Mexikotik nator, zorionak denei. Galdera Fernandorentzat eta Eugenio Caballerorentzat da. Eugenio, zuk arte ekoizpen komplexuak egin dituzu, El laberinto del fauno edo. Nola iritsi zinen Fernandorekin, hemengo espazioak zehaztera, zeren eta itxura batean bigarren planoa da, baina Fernandoren filmetan espazioa benetakoa da, beharrezkoa da. Asko egin zen aurre produkzioan garrantzitsua zen niretzat, Mexikora itzultzea miresten dudan jendearekin, eta Fernando zen zerrendako lehenetako bat, eta proiektu hau gertatu zen, bilatu genuen espazio bat, Fernandok egin zezan. Fernandok bidaia luze bat egin zuen, Mexikoko hegoaldea aztertze. Bazirudin erresa zela, aurkitzea horlako leku batu bat, ez zen hain erresa izan, baina azkenean aurkitu genuen. Baina gauza asko garrantzitsuak iruditzen zitzezkigunak gidoian, sentimenduen transmisioa, exuberantzia, lorategi guztia konpondu behar izan genituen, hor ikusten dituzuen gauza asko aldatuak izan ziren. Gela esate baterako,
horma batzuk bota ziren, jatetxea erekin genuen, dena zegoen baina ez zen sentitu behar, baina bestalde lagundu egin behar zuen historia kontatzen. Fernandori gustatzen zaion bezala, bea oso zehatza da, oso... Eta lan asko egin genuen ere, niretzat garrantzitsua zena, zeren eta azkenean film handi hauetan, ez daukazu hainbeste, saiatzen zara kontrol gehiago izaten, baina gau hainbeste erabaki hartu behar dituzu, non ezin zara zehaztasunera batekora gauza bakoitzean. Orduan egiten saiatzen garena da koloreak kontatzea, kolore paleta handia izatea. Ez da bide asko izan genitun Mariarekin, argazkintza zuzendariarekin, nola nahi genuen filma ikustea laguntzeko gero aktoren lanarekin gertatuko zena. Orduan, hilabete asko eman genituen, elkarrizketatzen, elkarrekin bidaiatzen, eta azkenean hori guztia oso ongi integratzen da filmean, eta hori da honen guztiaren asmoa, helburua. Niretzat ere esperientzia handia izan zen berriro egitea zinema Mexikon. Eta sortu ahal izatea Fernandoren historia kontatzeko moduaren barruan, halako ikus lengoaia bat Mariarekin eta Fernandorekin, gutako bakoitza zeukana elkartuz. Eta zintzen beste partea. Filmetan beti dago puntu bat. Txuri beltzean egin behar dena. Zeta kolorean eri oso gustatzen zaite harmonia aurkitzea kolorean. Banekien Eugeniok lagun gintzakeela harmonia hori bilatzen. Eugenio arte zuzendari filmea izugarriak inditu oso onak. The Impossible, El laberinto del fauno, pelikula oso handiak. Orduan eromena zen. Eugenio hau bezalako film txiki batean egotea, baina oso garrantzitsua zen kolore paleta, forma geometrikoak, eta banekien Eugeniok lagundu egingo nindula horretan. Zeni obsesionatuta nago kolorearekin. Ez naiz oso ona kolorea jartzeko, baina gustatzen zait koloren artean harmonia izatea. Eta berak oso sartzen da bere saila delako, guk ez dugu jantzi kontuetan. Pertsonaien koloreak nola pasatzen diren, beren gogo egoerari dagokionez, eta hori oso gogoko dut nik, oso sotila delako, ez da nabarmena, eta ikusten duzu filma aldatuz doala, film osoa Puerto Escondidon gela oso txikia da, bapatean genden eta interes handia geneukan, larruazalak ikusteko ondarrarekin, oso gustatzen zaik arteetan ari den eszena, eta Maria Rene ikusten da itxasoa, hilea korapilatuagoa dauka, eta horre magia asko ematen du aktorei ere bai. Eta azkenian bai hor filmatzen bukatu genuen zenbait aste, ez da? 5 aste. Eta denek egiten genuen lor, hotelean. Elkar bizitza egiten genuen egunero, ez egon elkar bere izteko modurik. Bi hitz aipatu dituzu, sutiltasuna eta eusmena, eta behar bada horiek definitzen dute hobekien zure lengoaia. Jada zure opera priman aipatzen zenituen Jarmus, Karutsumak bezalako zinegileak. Eta jakinei nuen, ea, nola joan dan heltzen zure zinema. Eta bestetik galdetu nahi nizun, baina ekoizleak erantzun dezake, egungo Mexikoko zinema egoeraz, badirudi indartsu dagoela, proiektu asko dira aurrera ateratzen, film asko dira ekoizten. Orduan,
zinemaldi honetan ere, badaude proposamen indartsua, orduan nola baloratzen duzu ehune hau? Eskerrik asko. Lo de la contención Eusmenarena viene saliendo solito. De hecho, en el guión berez etortzen da. que eran muy festivas, ¿no? ¿Se acuerdan del taxi? Gidoian badaude eszenak oso La hacíamos, era muy bien. berezia bat taxiarena eta barregarriak ziren eta Ya la veía yo en Roche. Sí. alaiak eta gero ikusten nuen eta ez berriro egin behar da. Eta zer egingo dugu? Ez zer egin. Pues era, no sé, Isilik gelditu. así Eta va bien, ¿no? horrela ateratzen da. Niri eusmen hori interesatzen zait, ze hor badago gatazka bat hor azpian, badago tensio sexual bat, historia pixka bat ere badago hor. Ez da Una sutileza que no halako sotiltasun bat ezer esaten ez duena, hor tensio bat dago azpian, gatazka bat. y alguien también que es muy cómplice de Eta esa contención. eusmen horren oso konplize Mariana dena Rodríguez, da Mariana Rodríguez, ya ha estado desde bera egon da Temporada de Patos, Lektajo, garai haietatik eta horren klub sandwichen, eta parte beharrezkoa izan da erritmo eta bilaketa horretan. Temporada de Patos, por ejemplo, cuando la Temporada de Patos editatu genuenean adibidez, balenbiziko bakiera ondamendi bat zen. Eta Marianak salbatu egin zuen. es una parte muy importante del Eta parte hori oso garrantzitsua da prozesuan. ritmo, Erritmo hori eta tempo hori aurkitzeko, porque no hay tantos planos, parece algo ez daude hainbeste plano, erraza dirudi, baina aurkitzea, erritmo hori aurkitzea zaila da, kosta egiten da. obsesivo, Eta oso obsesiboak gara, 3 cuadritos, 4 cuadritos de hiru cortes, laukitxo dira, bilar ikusiko dugu, ia hemendik kentzen ditugun lau fotograma, hiru fotograma, igual orduak ematen ditugu horretan. la edición es un proceso padre, lo disfrutamos. Eta edizioa prozesu berezia da, eta sufritu egiten dugu ere, oso garrantzitsua da. Nik uste filmak egiten direla, La edición. edizio aretora iristeko, eta bertan editoreak txikitu egiten ditu. Sí. Fernando, ¿consideras que Ay, perdón, y había una pregunta, perdón, de la producción. Barkatu bai, ekoizpenarena. Bai, gaur egun Mexikon ekoizten ari gara inoiz baino gehiago, 60-70 bat film urtean, badago finantzabide bat, oso ezaguna, 226. artikulua, errentaren gaineko legearena, eta 6 urte ditu, eta duela 15 urte, 10 film egiten genituen urtean, eta orain 70, egundoko areagotzea da. Eta gaur egun uste dut, une garrantzitsuena dela, azken 50 urtetan Mexikon. Eta oso handia garenez, eta talento asko dagoenez, askotariko filmak ikusten ari gara, asteburu honetan Mexikon ikusiko da, film komertziala, badago Club Sandwich bezalako film txikiagoak, eta denetariko filmak egiten ari gara Mexikon, industria inoiz ez bezala dago. Eta ez da harritzekoa askotarikotasun hori izatea proiektuen artean, agertzen ari diren proiektuen artean, gai bat, arazoak izaten ari gara banaketarekin, baina ekoizpenean eta finantzia bideetan lan handia egin dugu, eta baina arazoak sortzen ari dira erakusteko orduan, ze kate pare bat ditugu, zinema kateak, eta duopolio bat da oso indartsua, eta zinema amerikarraren inbertsioarekin, iaz 180 sarrerak film amerikarrenak ziren, 181 munduan baino eta Europan baino askoz gehiago da. Eta aldi berean ari gara ekoizten film kalitatean handiko film asko, baina arazoak izaten ari gara Mexikon erakusteko, proiektatzeko, eta horretan ari gara zentratzen pixka bat, ea gobernua sartzen den apur bat gehiago guri laguntzera, eta modu asko baitaude laguntzeko, eta banaketa aldea ere gehiago lantzeko gure proiektuentzat, ze ikusten baduzu, zinemaldi guztietan agertzen ari dira 3-4-5 film mexikar interesgarri. Eta orain arazoa da lanak ditugula erakusten. Baina bai, dudarik gabe une aparta batean gaude. Fernando, galdetu nahi nizun, Amerika Latineko kritikak esan du, badagoela alako banaketa bat mexikar zineman, alde batetik legoke
zinema lasaia, eskalante, rigadas, eta beste, eta gero mainstreamagoa den, industrialagoa den beste joera bat, ezakit ados zauden horrekin. Nik uste, hor erritmo kontua izan daiteke, baina lasaixeagoak dira, Carlosenak edo Amatenak eta nireak guztiz desberdinak dira beren artean. Ezin dira sailkatu mexikar arte zinema, nik uste zinema ona eta txarra dagoela. Horren Mexikon daukaguna, da film batzuk komertzialki oso ongi funtzionatzen ari direla eta orain askotarikotasuna bilatu behar dugu. Eta hori gauza politenetako bat da industria batentzat. Eta industria bat egiten ari gara saiatzen, eta askotaritasun hori oso ona da. Posten naiz, filmak ongi saltzea eta jendea zinema mexikarrera hurbiltzea, arrakastarekin, ongi dago. Baina gu saiatzen gara, espazio gehiago egon daitezen. Batzuetan, lehiatiletan arrakasta handiko filmak, Oien eta Hollywooden artean, film txikienek aukera gutxi daukate, eta proiektatzeko aukera gutxi, eta hori nahi dugu pixka bat konpondu. Arratsaldeon, zorionak ezer baino lehen, harribitxi txiki bat iruditu zaita, nire lehen galdera zuretza da, Fernando, gidoiaren inguruan, lantzen ere zinenean, ideia zen eukan, ekoizpen txikiago batena, edo alderantzizkoa izan da, degarri eruditzen zait, filma zentratzen dela alderdi humanoan, ez dago artifizio handirik, hori lebiziko galdera. Eta bigarrena, Lucio Dana erentzat, oso gazteak zarete, eta gidoi hau hartu zenutenean, badaudela, agertu egin behar duzula, ez? Antzezle moduan, eta nola egin zenioten aurre, eta nola izan zen, konfiantza prozesu hori Fernandorekin. Hasieran gidoia irakurri nuen, Fernandorekin, eta esan nion, hori ez dut egin nahi. Baina tira, pixkana gehiago ezagutzen joan nintzen, Maria Renerekin, eta gero taldea orkestuz joan zen, eta gero esplikatu zieten nola lan egiten zuen Fernandok, eta ez aktoreekin lan egiten du askotan, eta ez ditu agertzen, sartzen egoera oso korapilatsuetan. Korapilatsua bai, baina sentimenduak eta horlako gozak, ez da. Hori, konfiantza irabazten joan zela. Eta amaieran, ez dakit nola egingo dudan, baina taldean konfiantza izango dut, ez dugu ezer galtzeko. Nik uste justu kontrakoa. Txikitan dik lan egin nuen, baina gauza txikitan, film laburretan, eta 3-4 labur metraia eginen nituen iragartze sexualaz. Uste dut gustatzen zaien gaia zela, orduan amari kontatu nionean, esan nion, hori, irazartze sexualaz da filma. Zure iratzartze sexuala hilaiz bizitzen 10 urte zenitunetik. Beraz, ezan izan harrigarria. Nik ikusi nuen Fernandoren lana eta sotila zela banekien, beraz, gustatzen zitzaidan. Beste zuzendari bat izan baliz, agian zalantza gehiago izango nituen, baina hasieratik oso argi geratu zen, ez zegoela, ez zela mota horretakoa. Eta gisa horretako eszenak ziren erresenak, ez zenen korapilatsua izan, pentsaziteken bezain korapilatsua. Eta historia txikiak, eta giza historioak, eta ez daitzen. Planteatzen zenuen hasieratik gidoia film txikiago bat egin zen nuela, produkzioari dagokionez, edo alderantzizko izan zen.
interesa mucho los personajes. Oso interesatzen zaizkin niri personaiak, Lo que más me interesa. gehien interesatzen zaidana. Eta filma egokituz doa hortara, eta normalean txikiak izaten dira, personaiengan konzentratzen naizenlako. Lana kostatzen zait, leku askotara joatea, estrak erabiltzea, ez, gustatzen zaidalako haiekin egotea eta haie bakarrik ikustea. No tengo nada en contra del Ez daukate zer, movimiento de cámara, pero me gusta estar kamera mugimendu ez, baina gustatzen zaitunen horretan egotea. levanta en esa Eskutxo hori altxatzen dena, bekain hori alkatxatzen dena, todo el tiempo. Entonces, etengabe behatzen egotea. Eta zenbat eta distrakziorako osagai gutxiago egon bat guretzatu beto. películas muy pequeñas, Filmak ez dira oso txikiak, temporada de patos, Jaimek temporada de patosetik, badirudi txikiak direla, baina horratzean talde bat dago tamaina normalekoa, el tamaño es el tamaño necesario, beharrezkoa den tamainekoa necesario para la película. filmerako. Filmamos en 35. Eta 35 milimetrotan filmatzen dugu, ez da oso harina, taldea, ez dugu hainbeste improvisatzen, baina kamera uzten dugunean hasten gara jolasten, probatzen, Dan una pista. haiek, pista bat ematen dute, edo testu bat, hemendik joko dugu, edo, baina oso lasaia da, ez da? Muy sereno. No andamos con prisa, no nos Ez queremos gaude mover, presarekin, ez dugu batea eta bestea ibili nahi, eta presa baldin bat dugu, saiatzen gara hainbeste estres ez izaten. Badago ere, gauza bat, Fernando eta Bilok aspalditik ezagutzen dugu elkar, eta historioa eratuz doan ahala bere buruan, Fernando, niek ere ekoizle moduan, beste modu batzuetara, baina eraiki egiten dut, eta dimentsioa emateko orduan zenbat jende ze tamaina, ze aurrekontu eta bar, nolabait, uste dut abantaila bat dela, eta aspalditik, temporada de patosetik daukagun lan modua. Nik uste dudalako, ez duke zentzurik izango, hau bezalako historio bat, beste mekanika batez kontatua, uste dut, badagoela isiltasuna, sotiltasuna, horren azpian egon behar duela giza talde bat errespetatzen duena, hori errespetatzen duena. Eta denbora asko ematen genuen berriketan nola izan behar zuen eszenategia, eta lastima da Mariaseko ezin izan dela etorri, argazkilaria, jaio berri bat du, eta haren gauza bat oso gustatu zitzaigun bere lanaz, eta bere nortasuna, nortasun ez baita bat ere intrusiboa, eta horri esker gisa horrelako eszenak gerta daitezke Fernandorekin hurbil, lanean, sotiltasun horrekin, inongo distaziorik gabe, zaratarik gabe, eszena horiek erraz adigabetu egin zaitzakete, batez ere aktoreak ez direnekin ari bazara lanean. Nik uste dut arreta zibili behar duzula ingurunarekin. Barkatu baino, Fernandoren filmak direnak baino askoz txikiagoak ematen dute. Eta uste dut horrek nola edo ala, inbaditu egiten ditula sail guztiak, kolaboratzaileak, lan guztia. Eta ikusten dituzu eta uste duzu filma dela iaia, niri irudipen hori ematen dit, baina egin zitekeela nik aldakit. Halako asperen batean, baina konplexutasun maila bat daukate, funtsean, txikia sentitzen duzuen txikia ez dena, eta hori lan erraldoi bada taldearena. Bai, txikia dio danean, ez ulertu, modu pejoratio batean, ez, noski, niri asko gustatzen zaizkit film txikiak. Baina aldi berean, txikiak dira, baina talde ertainak dira. Film mexikar bat da, ertaina bai, nola baita esateko. Ez da txikietako bat asko daude, eta batzuk asko oso miragarriak. Bai, saiatzen gara baliabideak lortzen sail bakoitzarentzako baliabideak. Eta eta horren froga da deno gaudela, Maria ez dago, lastima da, baina filmean lan taldea egiten dugu. Eta hori hitz egiten dut Jaimerekin, aspaldianik ezagutzen dugulako elkar,
mundu guztiak ematen du beren gauza onena Eugeniorekin, Mariarren, Dafne, Christian, denak involukratzen dira, implikatzen dira filmean, ahots bat daukate, ez dira, horiek bizitza jartzen dute benetan. Nik zuzendaren zen aldetik uste dut, beti ari zarela erdizka gidoian, erdizka antzezpenean, arte, argazilariarekin, izan behar du jendea, zure konplizea izango dena, eta horretaz asko hitz egiten dugu edizioan Mariararekin, konplizeak izan behar dute, eta haiekin jun behar duzu. Zuzendariak jun behar du, gidoiaren bidea jarraitu behar du, azken kredituretaraino, hor egon behar duzu, baino talde lana da, eta hori oso polita da. Eta nik uste dut, jendea lanean pozik dagoela, filme Lucio ere oso unkituta zegoen, esaten zuen. Hau familia bat bezala da. Dana zea onda honean, eta bai, lan giro erlaxatua da, ez gara oiuka itzen, eta ez. Saiatzen gara, oso polita izan dedin, ingurunea barkatu. Eta hori filmenetan ikusten da, erritmo hori eta irribarre hori dagoen. Filmenetan dagoen irribarre hori, erritmo hori. Beste galderaren bat? Arratsaldeon, Argentinarra naiz, jakin nahi nuen, zein den filmaren bidea ia daukazuen. Zu Mar del Platako zinemaldian egon zara, zure filmarekin, eta jakin nahi nuen, ea aukeraren bat dagoen ara joateko, edo baldakizun, edo zer gertatuko da orain filmarekin. Toronton duela 2 aste estreinatu zen, mundu alorreko estreinaldia, orain hemen lehiaketan gaude, datorren astean New York Film Festivalen egongo gara, urriaren amaieran Morelian, lehiaketan, Morelia oso garrantzitsu bihurtu da Mexikon, eta hortik aurrera, gonbidapen asko ditugu zinemaldietara, eta aztertzen ari gara zer egin. Temporada eta Leiktajo, atea ziren 100 zinemalditan bakoitza, eta eraikuntza berbera egiten ari garen gure salmenta agentearekin ikusteko ze zinemaldi egin ditugun, eta etengabe eztabaidatzen ari gara, horrek zer ikusia du merkatuaren parte batekin. Alegia, zeinetan ikusi behar da, salmentekin ere ikusi behar dugu, ze lurralde ezberdinetan saltzen badugu, ez da beharrezkoa lurralde batean banatzaileak nahi izatea, zinemaldi batean erakutsi zena, eta beste batzutan bai. Orduan, orain egin gara programa armatzen, datozen hilabete eta urteetarako. Oso argi daukaguna da, 4 urratsoiek, eta hortik aurrera ikusiko dugu. Eta zinemaldietara joan ala abisatzen joango gara, baina nik uste dut potentzial handiarekin, zinemaldi dagokienez, aurreko bilak bezala, eta salmenta eta banaketa kontua Mexikon ere orain eztabaidatzen ari gara, nahi diogu atera, ikusleek ikus dezatela, ez bakarrik zinemaldietan, ez dedilak zinemaldietan geratu. Baina pozik joaten gara Mar del Platara, Horren Ventana Surreko programatzaileak daude hemen, koprodukzio foroan. Orduan horra joan behar duzue. Beste galderaren bat? Bestela? Eskerrik asko dena. Muchas gracias.